Kaixo! Hola! Barkatu baina bildutan egon Australiako kliente batekin. Ui, ba. Eta... barkatu, Elena naiz? Ni Borja. Ni Magda. Ongi etorri, ingeteamea. Bueno, esan digute zuritopetako, bai estozko esan orzaren ez ezebe. Bai, ingeteamen iten dut lana, batez ere ingetean water sektorean nago, eta hor naiz ur ingenieritza zuzendaria. Bai, ez da. Business woman. Eta ze ikasketa deko zuz, zan heldu zara postu honetara. Inun ingenieritza industriala, mekanika, baina geho obras publikaz ikasi nun. Jo, Magda da nire, letra utxa nik uste bentzat, no? Gupitxok. Jo, dazkat adibidez. Irakasle bat, neska dana. Geho, erizain bat, baina mutila da. Geho, ingenieriak, baina horiek denak mutila dira. Geho bestatzuk automozio mundun horiren mutila da. Nere garaian ez zen hain normala neskak ingenieritza munduan sartzia. Mekanika espezialitatea inun eta hor bakarrekan 5 ginen. Orduan oso gutxi ginen. Ikusten da ingenieritza mutilen gauza. Eta 25 urte pasadian bukatu nunetik, iadia 2 generazio eta aldaketarik ez da ikusten. Orduan horregatik hasi nahi sartzen instituzio batzutan, empowering woman in industry, pixka bat hori fomentatzeko. Da super tristea. Bai. Bai, piot. Hainbeste denbora pasata eta berden jarraitzie. Nire ustez karrera askotan gertatzen da hori, mutil asko egotea eta gero emakume gutxi edo alderantziz. Adibidez eskuntzan, aurre eskuntzan, ia guztiak dira emakumezkoak eta gizonezkoak zaila daukate. Elena, emakume ingeniari bakanetakoa izateaz gain, bere enpresako buruetako bat da. Goi kargu horretara iristeko bidea ez da bat ere erraza izan. Guazen ikustera. Beitu, hau da gure tailerra. Water sektorean ur pompak iten ditugu, oso emakume gutxi ikusten dira. Orokorrian ur munduan eta batez ere pompa munduan. Esango zenun tetxo kristal hori kontzeptue bai existitzen dela. Bai, enpresa guztietan. Bai ikusten dituzula emakume puntu bateraino ailegau eta triste da esatia, baina jutentzea beste enpresa eta edo batez ere konferentzitan, emakume asko ikusten dituzu, baina geho bai bere nagusiak beti mutilak, gizonak dira. Orduan kontzeptu hori errealitate bada. Zuretzako zaila izen da, hau puntu honetara heltzia. Hasierak bai ziala zailak bezala. Azkenian hasieran zea emakumea eta gaztea. Eta nik guaindik gogoratzen dut hasieran, ni jetxi tailerrea pauta batzuk ematia, piezak nola izan behartzian, eta baietzesan buelta eman, eta honi ez diot kasurik egingo, porque gaztia da, emakumea da, eta holako gauzak gertatzen dira. Guain, beti zerbait gehiago bezala demostratu berdezu bilera dazkat, eta normalki nere buruan ja tragia da. Nere buruan... Imponi duteko, ez da? Bai. Ez da disfraz bat dezala, baina niretzako nitxo oso txikia naiz, ikusten dezue oso txikia naiz dela. Orduan, profesional bezala ikusteko ni tragia berdet, takoia berdet, makillajea, inkonstiente bezala gauza ekstra egiten ditut. Ez dakit nire lankideak, mutilak dianak, gizonak dianak egiten dute zerbait ekstra, baina ni inkonstiente bezala nabaritu izan ditut gauza batzuk.